Eguerdion Euskal Telebistaren ikusentzule guztiok, Endesa Ligako 23. jardunaldia bikain hasi da Euskal taldei dagokionez. Atzo bai Gipuzkoa Basketek etxean, baita Laboral Kutxa Baskoniak ere, hau ere etxean, garaie irten bai ziren, bate luzapenean, besteak bigarren zatian nagusitasuna erakutsi zuen, eta ea gaur Murtzian onbide horretatik jarraitzeri dugun Bilbao Basketen garaipenaren kontakizuna egiteri daukagun. Dena den, esan beharra daukagun, Bilbao Basketek aste gogora beratsua pasa duela, Laboral Kutxa Baskoniak pasa duen bezalaxe, baina Bilbao Basketen gainean jakina zen gaur Dejan Todorovicek jokatuko zuela, kautelazko zigorra dela eta aurreko igandean gertatutakoa oraindikan hor dago, zarata ateratzen jarraitzen du, eta hori gutxi balitz, beste ondorio larri bat ere utzi dio Sito Alonsori, izan ere Latavius Williamsek derbian belaunean golpea jaso zuen, kilikolo ibili da aste osoan, eta azkenik gaur ez du jokatzerik izango. Beraz, taula azpian, utxune nabari izango du Bilbao Basketek Murtziari aurre egiteko eta Marko Todorovicen osasun arazoak ere hor izan dira aste barruan. Joxen Aldalo, eguerdion. Eguerdion itorriko, eta guztatilo guzti. Berriz ere Endesa Ligako saltxan murgilduta atzodanik eta genion bezala aipatuta gero, Murtzia nola ari den bereziki etxean eta moralezko ziztada jaso eta gero kopan sartu ezpazen, tentuz hartu barreko aurkaria, detaioiek ere kontuan hartuta, aintzat hartuta. Noski baietz, gero eta hobeto ari da jokatzen, ez? Murtziako taldea oso talde zidagarria da, ez? Etxean gaineaz etekin izugarria lortzen dute jokalari guztiak, egia da, ez? Antzeko estatistika daukatela, bai batek eta bai besteak. Produkzio aldetikan, balorazio aldetikan zerbait hobexegoa Bilbao Basketek, baino etxetikan kanpo kontuan izan da jokatzen dunik, kantxa faktoreak agian zer esana izango du. Bederatzi baliabide, Sito Alonso izango ditu gaur, Murtzian, eta ez du oso ondo entzun, baina hor ere goraipatu du. Dejan Todorovic eta Latavius Williams gabe, taldeak pauso bat eman behar du, baina ez da berria, zan ere kontu ezaguna du Bilbao Basketek aurten. Bai, noski baietz, hala ere, badakigu ez, batzutan Bilbao Basketek badirudi ez daukala ez, hainbesteko errotazio hori, baina beti azaltzen da norbait, eta, espero dezagun gaur ere hori gertatzea. Hala ere exigentziako partidua da, Izugarria, fisiko aldetikan badakigu nolako taldea den, kontuen izan behar dugu gainaz kabezaz eta neto daudela ez, antolatzaile posizio hortan. Gaur bai, Kino Kolomek eta Raul Lopezek partida hon bat jokatu beharko dutela eta barrukaldean eta Borgek bere aukera izango dunen bestez. Noski baiet. Murtziak etxean orain arte 6 partida irabazi eta 4 galdu ditu. Baina beste 4 irabazi ditu itxitik kanpora, 10 garaipen eta jardunaldia nola hasi den ikusita Murtziak playoffetan sartu nahi balin badu, badauka zer eginik eta hasteko gaurko partiduari bere garrantzia eman dio. Hortxe du ikusten ari zarete Tomas Kelati, aurreko denboraldian iritsi zen talde honetara eta eman zuena eman eta gero, urtebete berritu zuen kontratua eta denboraldia bukatu arte ondo bidean, lesiorik espalima otarteko hori ez dugu nahi, bukatuko du denboraldia eta Murtzia fitxaketa bat egin behar izan du, azte denboraldia berriz ere egiten hasi dan Raul Leto, esaten ari nintzen Gerald Green fitxatu behar izan du, ze Antelo kemin hartu zuen duela hilabete, naiz eta aurreko astean agertu den berriro Galiziarra, eta Gerald Greenekin ematen du taldeak sendotasun gehiago harrapatu duela. Partia honetan Josean, bigarren postuan balorazioan sailkatuta dagoen Marko Todorovic, eta laugarren postuan dagoen Augusto Lima. ACB joklari eta ipagarria da MVP-aren lasterketa horretan, behin-behineko sailkapenean dauden 6 joklaria, leheneko 6 joklaria, pibotak edo egal pibotak izatea. Hori aspaldian ez da zeben gertatu, Bai, egia da, baina ikusten ari gena, zenbateko balorazioa lortzen duten jokalari batzuk, eta, normalean pibotak aukera gehiago izaten dituzte. Hasi da norgehiagoka, Bilbao Basketen epagarria da guragi hor bostekoan ikustea, baina kontuan hartu, dauden arazoak eta Murtziako bostekoan, Buden lehenengo saiakera kontuz Indianakoarekin, ze mutila honek aurten eman duen aurrera pausua, ez bakarrik erasoan, defentsan ere eman du, eta horrela hasten dituenean partiduak, iaz gogoratu besterik ez dago, nola bukatu zuen Bilbao Basketen aurka, azkeneko segunduan, 3koa sartuta, Eta arraroa baldin bada ere, zonakako defentsarekin hasi. Hori da. Jauzitzaile horrekin kanpokaldean kontuz, ez baldin bada ondo defenditzen, eta
neiko gainean ez baldin mazea egoten besoa armatzeko aukera asko izango ditu. Radovicek baloia kanpora atera nahi zuen, pase marra ondo zainduta zeukan Mumbrú, Kolon, badator transizioan, bukatu ez, eta eskerrakor kanpotik barrura sartu den But. Nik uste etor Kolonek nahi zuela, ez, pase bat banatu, azken momentuan damutu eginda, beak ikusi du aukera bukatzeko, baina iritsi zaio. Figatu altzea Budek begi azpian daukan kolpea edo aztarna. Bai. Kolon, orain bai, lotura ondo Herbelekin, honek taula bilatu du eta balio du, beti gora atera dute saskiaren barrura zijoan baloi hori Murtziakoek, 3 eta 2 beraz markagailuan, Axel Herbelen endabiziko 2 puntuak. Murtziak ematen du partio honi bizitasuna eman nahiko diola, talde bizia delako besteak beste eta hori saiestu beharko du Bilbao Basketen defentsak. Erasoan berriz ere Murtziarrak 10 garaipenekin Radovicek jaurtiketa libren inguru horretatik lehendabiziko 2 puntuak, erasorako daukane ahalmen handia da, 2 eta 3ko zona jarri du hor Sito Alonsok, egia da, kanpokaldean nahi baldin hasi zerbait zen du hor utzunean nabarmena gelditzen dela erdikaldean eta hor Radovicek oso ondo aprobetxatu du inguru hori. 3 puntuko aldea dute berriz ere ukan Murtziakoek, Mumbrú. Radovicekin gelditu, Herbel aurkitu du baina kanpotik zetorren bai. Eta lehen Budi gertatu zaion antzero orain marra zapalduta zeukanez aurrez Herbelek, ez du balio pase horrek. Hor ikusi dugu. Erasoan beraz Murtzia berriro. Raul Neto bere etorkizuna NBA-an izango da, Utah Jazzek nahi duenean eramango du bertara. Baina momentu Endesa Ligan, aurte nahi gabe etorri da Murtziara, GBZek ezin zuelako bere fitxaketa edo bere fitxa mantendu. Hori aipatu genuen aurreko emanaldiaren batean ere, eta Carlos Cabezasekin batera, Murtziak bi antolatzaile handia ditu posto horretan. Esperientzia, gaztetasuna eta etorkizuna bide batez gizon honekin. Bai, bikote honekin badirudi konfiantza izugarria daukatela, jokalari guztiak eta horrek ematen dio aukera, desberdina dira gainaz, bat azkarra, beste agian taktikoa, eskarmente ondia daukalako, Carlos Cabezasek. Gelati ondo inguratuta zegoen, hala ere Murtzia lortu du Radovicekin, jaurtiketa hori egitea, aurkitzea eta Murtziarren ahalmen arazoari begira berriz ere berretsi egin digu gizon honek. Radovicek iaz iritsi zen talde honetara eta 2 urterako berritu du Murtziarekin. Jokalari balkanarra, Mumbrú, errebotea Herbelek harrapatu du, ondo pasa Bragi, biko saskirak eta asko ez ditu sartzen, baina sartzen dituenak, orain arte behintzat, baliagarria izan dira gehien bat, edo behintzat gehitzeko bai. Agian gaur minutu gehiago jokatu beharko ditu, zonakako defensa honekin babestu nahi du pixka bat, Bai, zerbait babestu, falta arlo hori, partida badaki, luzea izango dela, 2 baliabide gutxiagorekin, Todorovitzen marko ere ez dago bere sasoi puntu berenean fisiko aldetikan, baina badakigu, erten dakon nolako jokalari ikusta den, baina agian horregatikan, zonakako defensa. Netorekin gelditu da Mumbrú, ari eraso egin, labur utzi du gakoa Bilbao Basketeko kapitainak. Endesa Ligako 3ko jaurtitzaileen historia dutenen artean sartzerik badauka Mumbruk. 3ko beharko lituzke, 11 honetan sartzeko eta espilen parera iristeko. Eta istiluak Perezekin, momentu honetan Sito Alonsok eta zeaz mehatzen naiz konturatu zergatik. Purrustaka zegoen, hor Sito Alonso. Perez orain norengana jo du, Kelatiren gana okerezpanago. Pentsatzen dut agian falta eske horrela eta horregatikan. Parekatuta daude biak. Mumbrú hor erasoan falta. Erasoan falta ez defentsan azkenik, Epaile batek ekeinu erasoko falta zela Gartia Ortizek eta epaile nagusia Perezek agian Sitorekin izandako purrusta horren ostean kontrako erabaki du. Hor zaila zen erabaki hartzea. Bai batena edo bestena pitatzeko arriskua zegoen eta azken momentuan bazirudien Lima mugitzen zegoela eta horregatik pitatu diote behali defentsan, baina zalantzak. Lehendabiziko puntua bien bitartean Alex Mumbruk, 8 eta 5 markagailura. Ura egan barko du gaur, Zurruta horiek maiz egin barko ditu Sito Alonsok. Taldea labur xamar geratu zaiolako gaur. Eta gogoan izan, Bilbao Basketek azkeneko 2 irteratan, bai Malagan, baita Sevillan ere ez dula garaipenik urratu.
Radovic, kanpora zabaldu, Neto iruko marratik, ez da zuzena hori, errebotea itxi, ez dute itxi bilbotarrek eta aurragik falta egin dio Limari. Errebotea istea garrantzitsua, areta gehiago, Todorovic osasune egoera ez delako zuzenena, aulkian utzi du hasieran Esito Alonsok, eta Latavius Williams ez dago jokatzeko, Radovic, Herbelekin borrokan, Gakoa Balkanarrak. Ematen ari da eta ematen jarraitzen du gizon honek. Ondo mugitzen da, Egal pivot moduan oso jokalari fina da, jaurtitzailea, barrukaldean azkar mugitzen da, bizkarrez ere badaki jokatzen, eta nahiko zaila egingo zaio Herbeli defenditzea, badakigu nola defenditzen duen Herbelek, baina orain arte Radovicen partida nahiko zuzena. Herbele bilatzen ahalegindu da Kolom, eta Marko Todorovic kanpotik barrura dator, normalean bostekoa, baina arazoiek saieste aldera, momentu Sito Alonsok erabili gabe zeuka, Bertans, gainean Elima dauka, Kolom irten da kanpora, eta Raul Netoren falta da. Agian ez zauken premiarik Raul Netok eskuak sartzeko ikusita jokaldia antolatzen zebilela hor Kino Kolom, eta laguntza bazukala inguruan, baina. Bertansek huts, Herbel iritsi da, hor borrokan, Elima nagusitu da, gelatiri eman, eraso posizioan dagoeneko ukan Murtzia, Neto, baloi eskebut, pasean nola nahi ere, barrura sartu du, Radovicek ez du hor argi ikusi, ze Marko gainan zeukan, Neto, patxadaz, ez, baloi ekutu du, Marko Todorovicek, Kolom, Andorrakoa gelditu, jokaldi antolatu behar du orain, behin posizioan ipinita, eta Murtziak hoi baino oldarkortasun gehiagorekin, hor zuloa ikusi duala ere, Marko Todorovicek ondo baliatu eta Buden falta lortzeaz gain, jaurtik eta igarri izango du, kantxan sartu ala, lehenengo erasoan, bete-betean asmatu denen bestez Marko Todorovicek, baina merituaren erdia Kino Kolomen sarrera hori eman behar zaio. Pasioa ikusi baitu. Blokeo zuzena jokatu du gainaz Todorovic Kolonekin, jarraipena oso ondo egin du. Bada ez padare, beak ere bazekien Lima joango zela, oztopatzea jaurtik eta hori. Eta aukera izan du, erasoko errebotea lortzeko eta sartu ondoren gehigarria. Murtziako kirol jauregitik gertu gasolindegi badago, ez dakit erregai hartu duten bilbotarrez, beharko dute, partiduak hartu den itxura ikusita. 10:09. Momentuz ez du markagailua, naiz eta partiduaren kontrola Murtziak hartu nahi duen. Netok esku batez, taulan lagunduta, azkenean lehendabiziko saskirak eta lortu du Brasildarrak, 12:09, 5 minutu joan zaizkigu dagoeneko, eta neurketa lehiatua doa, Baina badirudi Bilbo Basketek nahi duela erritmo hontan jokatu, ikusita gainaz zezaitasunak izango dituen errotazioan, eta zonakako defensa honekin batzutan badirudi defensa mistoa bihurtzen dela, eta ezin irakurrik ikusten dugu Murziako bostekoa, eta orain arte nahiko gertu marka. Ondo zabaldu Kolomek, lastima geroz, bertan sekor aukera zeukan, eta gerora errebote horren bila falta egin du Marko Todorovicek. Gripeak jota, eta azte honetan, hainbat aldetan gripe izan ezpalin bada gastroenteritisa. Kutsadura azken baten, horrek seko uzten zaitu asteburuari begira. Atzo, Dani Diezi gertatu ditzaiona Donostian esate baterako. Neguaren bukaerak izaten dira ondorioak. Eguraldiaren aldaketak. 12:09. Kabezaz, dagoeneko kantxan Netoren ordez. But. Eta falta Gerald Greenek hartu du, Marko Todorovicen bigarna da. Bai, jarraian. Gerald Green iritsi berria, epatu dizu garestian. Zan ere, Anteloren lesioa betetzeko. Finlandia radaberez, naiz eta estatu batu Geraldi esan ere. Finlandiarra, baina berez ezi estatu batuetan ezia da. Eta bertako pasaporte ere badu. Kabezaz, Greeni Eliri blokea eskatuta Alperrik, 12:09, Kolom, presari gabe, Bertans, baloi esken Munbru, pase hartu du, ondo movimendua,
eta bikaina bukaera. Eta aukera izango du gaur Munbruk egal pibot edo lau moduan jokatzeko. Ikusita gainaz, Todorovicen bi falta horiek, zer esana izango dute, ez? Baldintzatu egingo dute agian Todorovicen defentsa eta Herbelek bai jokatu beharko ditula, ez? Minutu asko. Eta zergatik ez Munbruk. Kelati, hotz-hotzean, espero ez duzunean, Zasta. Badirudi ez askorik ez duela egiten, ez? Isilik ibiltzen da hor, baina beti betetzen du bere lana oso zuzen defentsan eta erasoan horrelako momentuak izaten ditu, ez? 6-8 puntu jarraian sartzeko aukera. Erantzuna hor, ez. Ondo Herbel, baina aktibo dago defentsan Murtzia, Radovic. Argiketa egin diote Herbelekin. Laguntza etorri da eta hala ere gaitzerdi. Ze lehenengo laurdena jokatzen ari den Radovic gelitu ezinean dabil Bilbao Basketen defentsa. Eta horre laguntza etorri da, Utxarte askatu beharrean Sito Alonso, markagailuan aurreti da ukan Murtzia. Vale, serie, hey. Nuevo serie 30. Nuevo serie 30. Bueno, Sito entzun dugu, baina joklariek gerora lehen nahi zuten pistan sartu eta haien inguruan sartu behar izan du burua. Bueno, lehen da biziko minuto betan, garbi dago, Nemanja Radovicek erasorako daukan ahalmena egiaztatzen ari dela, eta oso zaila defendatzen den gizona, azken baten, buru uste nagusia bihurtu zaio, orain ipein Bilbao Basketi. Munbruen erantzuna etorri denean, azkarra. Pase polita, agindu duen jokalea jokatu dute eta azkar gainaz, ez? Esan duzuna, Radovic defenditzea oso zaila da, 9 puntu daramatza dagoeneko. Eta zailtasun izugarriak, ez? Defensa gogorra egiteko. Eta hemen, zuzendu behar izan du, Kelatik eta Kabezasek protesta egin dutelako, ez? Baloia hasi baten, hemen ikutu aldu, ikusiko dugu Raul Lópezek, erabakia beste bazen. Ez da irten baloia. Ez da irten, hori hasteko. Marra zapaldu duela Kelatiri adirazi dio García Ortizek, eta bai, nahazmen horrena dan. Kelati berriz ere asmatu egin du, 2 jarraian dara matza. Murtziarren azkeneko biak, 2-ruko. 33 eta Murtzia dauneko 5 hartu ditu, Bilbao Basket sartzeke da oraindik, Larrialdi txiki bat ari da pasatzen momentu enten, ez? Defensa gogortu ezinik eta erasoan Murtzia oso sendo ikusten ari gara. Hauspotuta era bat, partida hasieratik. 8 minutu beteko dira Leicester. Aulkia luzeago dugu Diego Campo gaur. Bilbao Basketekin alderatuta, Kabezas, kanpora dator But. Indianakoak hortxe jaso du baloia, gainan dauka Bertans, orain laguntzera Lee. Bidea zabaldu dio Radovic, Herbelekin borroka izugarria dauka. Horre behartu jaurtik eta hori eta baloia Bilbao Basketen zat izango da. Lehen ere esan dut, partidu honi erritmo inpini nahi dio, ezarri nahi dio Murtziak. Horre aldea daukalako eta aldiz sosegatuago jokatu beharrean da Bilbao Basket eta kontrol hori lortu beharrean da. Murtziak badaki, ez? Aukia oso luzea daukala gaur Bilbao Basketekin konparatuta eta agien horregatik nahi du, ez? Gogortu gehiago, erritmoa jarri partidari nekea ea lortzen du. Halako baten iritsi da, halako baten iritsi da. Orain arte hirukoa sartu gabe zegoen Bilbao Basket, 5 eramatza Murtziak, lehenengoa Bertansek. 4 puntuko aldea. Minutu pasatxo lehenengo laurdena bukatzeko, Kabezas. Finkin taleki izan zuen Raul López, pare bat denboraldiz, Errusiako ligan, eta hor ari ziren biak alabiak, nor baino nor gehiago eta Malagakoa nagusitu da. Bai, eta Carlos Cabezas kontuz, ez? Oso jokalaria dimentsua da, eskarmentu handikoa, Raul Lópezek ere bai, baina oso ondo ezautzen dira. Beroaldi harrapatzen badu. Oso ondo ezautzen dira eta hemen ikusi dugu, ez? Buruz nahizu jokatu, atzera pauso bat egin du hor Raul Lópezek eta nahikoa izan zaio, ez? Carlos Cabezasi espazio txiki bat lortzen. Andiusic lehen aldiz kantxan, Rojas du aurrean, Marko eta Ali, ondo Marko, bikain. Dotorea, jokaldia. Teknikoki aurre hartu dio Finlandiarrari eta oso ondo bukatu du. Kabezas,
Errebertsoiek ezaguna ditu, Rojas, Dominikarrak ez du jaurti nahi izan, urreratu baizik, falta eske, horri isilik gehatu behar du joklariak, ze alperri da protesta egitea, eta dagoneko erasoan da Bilbao Basket. 22-18. Batira, partidua ipini zaion bezala ipinita, emaitzari izta bat ere txarra. La falta jaso du hain zuzen ere Handiuzitzek. Primera falta personal de Ecuador, número 27, Samuel Rojas. Cambio nuestra lucha Murcia. Se retira Scott, salta la pista. Hoi segundo geratzen dira eta bigarren utxartea eskatu du nunbait Sito Alonso. Banford dagoeneko kantxan zen. Atzeiru partida ligan, gaur beste bost orain eguardian eta dudarik gabe nagusiena Badalona, Juventud eta Real Madriden artean, baina guri dagokionez eta gertua gorrapatzen gaitulako Murtziako neurketa hau. Eta ez dakit aurrera begira partio honek bere garrantzi izango duen Bilbao Basketi dagokionez, Pentsatzen dut baietz. Hemen lortzen badu zerbait positiboa garaipena lortzen badu. Laugarren postu horregako. Bai, horregatik, hor finkatzeko, denbora askorako aukera izango du, garbi iradotzen. Eta ikusitan gainera nola dago zenkapena asko estutzen ari da, behikaldean, erdikaldean eta goikaldean, Bakoitzak bere bagoia dauka, Bai, eta zuloa zabaltzen ari dira. Horregatik. Aurrekoak, erdikoak eta atzekoak. Pick and roll switch. Pick and roll switch. All ball screen, sí, todos. All ball screen, this kind of fondos. Quietos aquí, quietos. Diego Campo, 39 urte bete berriak. Lehenengo urtean Endesa Ligan. Laguntza izan eta gero, hainbat eta hainbat urtetan. Aitorena, Maldonadorena, besteak beste. Eta horten ligara etorri den moda hori, horren erakusletako bat. Bertako entrenatzaia esan nahi dut. Zuet zaude, Kampainaren bat zabalduko du, lasai. Zerrenda luzea dago. Bai. Eta langabezian asko. Bai. Raúl, baloia eritsi zaio Handiuzitzi. Ez, Banforrek ikutu, baita Marko Todorovicek ere, jabetza izango dukan Murtziak. Bain beste aldean, taktikoki ari dira jokatzen, bi entrenatzaileak lehen ere, Diego Campo entzun dugu, geldik egon. Nahi zuen ikusi, begira, ea ze jokalariak kantxaratzen zituen Sito Alonsok, oain alderantziz gertatuko da, jokaldia beste aldean, nahiko denbora badauka gainaz. Eta jokalaria proposak, segundo beka aprobetxatzeko. Noski baiet. Raúl saca, no te puedes mover, ¿vale? Carlos. Kelati, good. Venga, entonces. Los bloqueamos, boom. Balón atrás. ¿Sí? Pass back to the screenshot. Ahora, desde ahí. Raúl. Bud, you are here. Kelati, you are here, doesn't matter. Y aquí habrá Carlos Scott. Con 5 seconds vas en carrera, bloqueamos. Da igual si tú la llevas, y hacemos lo mismo. Flare, open, penetra. Y atacamos a Raúl, si no. Pero solo un ataque, solo un tiro. Vamos. Pero dago Carlos Cabezas, Neko garbi, Raúl eraso ingo diogu. Oiaz, Murtziak bi entrenatze izan zituen, zalaparta hundiarekin, Nikolak hartu baizuen Quintanaren ordezkoa, eta batean beste nortasun bat eman dio Diego Campo, Bai, ni uste dut talde honek, egia da, iaz ere taldea berdin zamarra zela, baino aulkitikan badirudi zerbait gehiago eman diola, taldeari. Zazpi segundo genion bezala, lehenengo laurdena bukatzeko eta Kolomek egin nahi zuen falta egin du. Hau ez zegoen plangitzaren barruan. Eta besteak beste, Bilbao Basketek faltak zaindu behar ditu partia honetan. Bai, eta bonusean sartuta zegoen. Eta horrek emango dio aukera, netori, bi jaurtiketa libre izateko. Hor da Belo horizontegoa. Sito gondo ezagutzen du. 2 urte izan zitulako bere sanetara Donostian. Eta Sito gain zuzen ere, eman zion aukera iritsi den lekura iristeko, Ze oso gazte, etorri zen Donostira.
Eta minutuak bere ganatu zituen. Zoritxarreko jokaldia dudari gabe, 24 eta 18, lehenengo laurden honen bukaeran, 2 puntura ipintzeko parada izan dute, edo batera hirukoa sartuta aurreko jokaldi batean bilbotarrek, eta azkenik 6 puntuko tartea dago markagailuan, lehenengo laurdena bukatu denean Murtzian. Hoxean, Bilbao Basketen partiutako sarrera hauek ikusten ohituta gaude. Ez dakite horregon den azkeneko 7 segunduetan gertatu dena gerora ondorio ekarreko duen, partidua nola den ikusita, ez dakit ze iritzen duzun. Badirudi partida luzea ingo zaiola Bilbao Basketi, horregatikan pentsatzen dut Sito Alonsok jarri duela hasieratik zonakako defensa hori, babesteko, falta arloa, horrek eman dio aukera, ez, hirukoak bilatzeko Murtziari, eta nire ikuspuntutik hor dago aldea. Zuzen ari da jokatzen Bilbao Basket etxetikan kanpo, ez, kontuan izan da gainea ze baliabide gutxi dituen gaur. 6-4 sartu ditu hiruko marratikan Murtziak eta 6-1, ez, Bilbao Basketek eta hortxe dago, ez, beste kontu guztietan, lehenengo laurdenean berdintasun izugarri ikusten ari gara. Taula azpian, gezurra du, baina Murtzia errebotea zaintzen txarrena da Endesa Ligan. Eta horre saiatzen ari dira Markorekin jokatzen behin eta berriz, Lima aurrean egonda ere, urratsak izan aldira edo falta erasuan, edo defentsan. Sakristan epailakin ari da, ez, hor berriketan edo purrustaka. Urratsak horiek adiraz izana. Banford, kabezazen bila, batera eta bestera Malagakoa, ondo zaindu du pasea Raul Lópezek. Demoraldi hasierako Raul honenaren beharra dauka Bilbao Basketek, Aurten oraindik ez du eman, ez, behar dana, kapaz da, ez, azaltzeko eta mantentzeko teknikoki ondo sartu da Rojas. Joko berena, baina orain arte Txinparta ezaren jokaldi izan dau, Alde batean badago, bestean berriz, kostata. Raulen falta. Handiuzutxek espero behartzun barnekaldi bat izango zela, eta gero hor oso falta leloa, ez, egin du Raul Lópezek. Eta esan duguna, Tobias Borgek, azkeneko partidatan jokatzeko minutu gutxi, gaur derrigortuta, ea Suegarra zen moduz egokitzen den. Haren premiare badulako Sito Alonso gaur. 3 puntuko jokaldia bien bitartean Rojas Dominikarrak. 27 eta 18, alde handi xamarra, momentu honetan. Ba, ikusita ze gertatu dan kantxan, ez dago hainbesteko alderik, ez, jokoan, baino kabeza tekniko ondo ezautzen du Raul López, gustora ari da jokatzen. Kontuz hori bili behar, jaioa da, Lima, zain zegoen, ikusi du bertazen sarrera, egia esan, letoniarrak beste irten bireketzokan, hori egin baina Limak ia 2 txapel jartzen ditu batez beste eta hau garbia, izugarria, Zeia utzia dago. 28, hori da bere luzera. Eta nabarmentzen da, dudari gabe. Horrek ere lasaitasun ematen dio talde bati atzean, ez? Barneraldiak egiten dituenean aurkariak, badakizu atzean aseguru etxe badaukazula. Jauzia izugarria doka, beti azaltzen da, ez? Laguntzak egiteko prest, oso jokalari azkarra, harina eta aurrera pauso galanta eman du, ez? Aurten, azkeneko 2 urtetan esango nuke. Eta lehen aipatu ez, jarraitzen dute kanpotik, sarraski eragiten, bakarrik utzi dute kabezaz, eta defentsan arazo handia dauka Bilbao Basketez zoritxarrez. 30 puntu hartu ditu dagoeneko, 12 minutu bete ez direnean, asko dira, ezpairi gabe. 30 eta 18 utxartea. Raúl Renis, Alex al 3, perdón. Raúl Tobías, Alex al 3, venga, vamos. Axel. Premiaren argigorria piztu zaio Bilbao Basketi eta atzara Sito Alonso kutxartea erabili du, hain justu ere 2 gauza eskatzeko. Batetik talde izaera eta defentsa. Horrekin partidan berriz ere murgildu nahi duelako edo ikusi nahi duelako murgitzen bere taldea, eta alde hortatik kapitainak Mumbruk keinu adirazgarri bat egin du.
Baina jakina, orain gertatu dena ikusi eta gero, uste dut hori baino gehiago behar duela talde bilbotarrak, Bai, defentsan ez baldin badira gehiago implikatzen, jai izango du, ikusita CRZ ari da jokatzen orain arte Murtziako taldea, ez? Badirudi, Falta erasoan da. Badirudi defensa eskaxo honekin Murtzia nahi bezala joango dela, ez? Partidan, menpean hartuta dauka, momentu honetan, ez dauka gogortasunik Bilbao Basketen defensa, egia da, ez? Gogortzeko aukera gehiagir ez daukala, baina ez baldin bada saiatzen orain zailtasun gehiago izango ditu. Eta hori nahi zuen, ez zuzendu, defensa hori, eta gero aldatu egin du, ez? Erasoko jokoa serie bat aginduz, jokalari guztiekin irekita, laguntzak urrutiago gelditzeko, eta badirudi hortan nahi dira saiatzen momentu. Akabo. Ikusi, bazterrera zijoala, pasea intentzioarekin egin da zegoen, baina Raúl kokatzen ari zen ezkerraldera eta zuzenean kanpora pase hori Alex Mumbrú. Azkeneko bi erasoetan kapitaina ez da ondo egokitu, 30 eta 18, batez beste 73 puntu hartzen ari da urten Sito Alonsoren taldea eta 30 dagoeneko daramagun denbora honetan askotxo dira. Bai, gehiegi, oraindik 12 minutu bakarrik pasa dira eta jarraitzen dute hor, jarri dute Ixa alde batean, Ixa bestean, Ixa erdian. Murtziako berrintzaile. Dagoeneko 3ko 6 askirak eta daramatza ukan Murtziak. 6 7. Bai, Banford eta Wood dira, ez? Jaurtitzaile hoberenak kontuz kabezasekin ere hartzen badu aukera eta Kelati ikusi dugu, ez? Bi jarraian egiteko kapaz dela, momentu batean despiste guztiak oso garaizi horrenduko ditu Bilbao Basketek. 6 daramatza Murtzia genion bezala, bakarra Bilbao Baskete, baloi horreki ez egin dio Erbeli eta batzutan saiatzen ahalegintzen zara, baina ez zu deus ere irteten. Eta momentu honetan hori gertatzen zaio Bilbao Basketi. Nahi bai, baina ezin. Bai, baina ez da normala, ez? Hau ez da Bilbao Basketen ohiko jokoa eta, bueno, jarraitu inberdu lanean, konfiantza. Ere bada. Banford txikitxoak berriz ere katilua prestatuta azeirukoa sartu duen eta zalantza artean egondazkeneko hilabetean etzulako maila ematen. Pixkanak ari da bere onera etortzen, ia Sevillan jokatu zuen estatu batuarrak. Albuberkekoak berriro argia oraindik eta gorriago ipini du. Raúl, erantzuna ez dator. Errebote hori Kelatik harrapatu du, baina falta egin diote Tobias Borgi, edo ez. Borgen falta da. Erasoa. Markagailoa bikoiztuta momentu honetan, ez? Pentsakor, burumakor momentu batzuetan ikusten ditugu Bilbao Basketen jokalariak, hala ere bandikan partida asko gelditzen da eta jarraitu berda, ez? Begiratu gabe markagailoan lan hor defensako orduan eta hor saiatu behar dute. Ondo Borgor, oztopatuz Banforren asmoa, eta Murtziak olako aukerak sarri izan dituan, hau ere erasoan. Besoa erabili dulako. Bai, bestela defensaren falta. Rojasen falta izan behartu den. Dena den esatea nitzen, Murtzia aurten ikusi dugu behin baina gehiagotan, 16-18, 20 puntuko aldeak lortzen markagailu eta gero estu iristen bukaerara. Gaur ez dakit hori gertatuko den. Baina horregatik esaten da jarraitu inberdula, ez? Ez dira zenbaki normalak, Bilbao Basketek normalean zazpitikan 3ko bakarra sartzea ez da ohikoa. Horregatik aldatu egin du Guragi, berriz ere kantxara, Mumbrure hor ikusten dugu. Agian kanpotikan saiatuko dira, ez? Baina defensatikan hasi beharko du lana egiten, ez bakarrik erasoari begira. Horre sartzen ari dira horre. Inongo arazorik gabe, kabezase bukatu jokaldia, falta eskatzen ari zen, Marbeillakoa 30-18 eta orain 20 puntuko aldea zaplastekoa da, 14 minutu bete ez direnean Murtzian. Mumbrú, Kelatirekin dago, atzera Borgi, Todorovicen blokeoa, pasea etzukan hor, ze Lima pikanrola zaintzen ari da. Cabezas, Antelo, Galiziarrara bidea itxi egin dio Todorovice, baina hirugarren falta egin du. Ikusi nahiko nuke, berriz. Azkeneko bi faltak egia esan dudamudazkoak izan dira. Lehenengoa bai, baina bigarrena eta hirugarrena, hemen ikusiko errepikaldia, hirugarren honetan ze gertatu den ohartzeko, horiek pitatu daitezke. Bai, baina baloi ikutu du. Eneba, Antelo,
aurreko astean agertu zen berriro, belaunean izan duen lesioa oraindikan ez dauka erabat osatuta, jokalari galiziarrak, eta bide bat esan behar dugu, Zaragozatik Murtziara etorri denetik, Murtzian aurkitu duela bere benetako lekua. Eta hor, oina hartuta dauka Galiziako jokalariak. Ale handitzen ari da. Eta hori da txarrena, 58. 4 minutu eta 20 segundu punturi sartu gabe Bilbao Basket, eta 4 eta 18 bukatu da 18 punturekin jarraitzen du, lehenengo laurdeneko kopurarekin. Bilbao Basketek ez du aurkitzen eta ez hori bakarrik, okerrena zenbat baloi galdu dituen laurden hontan. Dagoeneko partidan bederatzi eta nahi bezala, ari da kudeatzen partida daukan Murtzia. Josean, eta erasoan erreboteak hartzen dituen bakarra Herbel da. Defentsan ez, baina erasoan hartu ditu 3 dagoeneko. Bere borroka partikular horretan, nolabait esatearren. Defentsan aukera gutxi izan ditu Bilbao Basketek errebotea lortzeko, 7 bakarrik utzegin ditu Murtziak partida guztian zehar, horrek adia ezten du nahiko garbi. Hor bai, ala ere Herbelek ez, aukera horiek hain garbiak izanik, bukatu egin behar dira nola doala, baina berriz diot, ezer irteten ez denean. Bertans, bitan pentsatu gabe, ez dago saskiratzerik, Neto, kabezazen leku hartuta, Banforre baloi eske, ala ere Anteloren bilari zen Neto, hori egin baino lehenago Lima aurkitu du hor, ondo zainduta dauka Kolomek, bestaldera, Kelatik Limari eman, 4 metrotik Brasildarrak, jaurtik eta ona izan du betidanik, ez Lima, berez unikajan distantzia horretatik sartzen zituen. Deigarren nahi ditu zait, Joan Plaza fitxatu dutenetik, arketzuen ezer jakin nahi Limataz eta Limak Murtzera jo zuen. Bai, harrigarria erabaki hori, baino ikusita gainaz nolako denboraldia ari den betetzen, ezakit. Damutu eta izango diran edo ez, baino... Bakizun ondagoen bere etorkizuna, martxa hontan. Atlantikoz bestalde. Dena den, oraindikan aukera hori ez du erabili nahi Brasildar honek, lehenengo ikasi egin nahi du eta dudari gabe azkeneko 2 urteetan behintzat aurrera pauso ikaragarriak eman ditu luzeak. Eta hemen aukera bikaina izan du minutuak lortzeko eta partiduera gaina ari da jokatzen oso ondo eta zenbaki guztiak arlo guztietan hobetzen. Bilbao Basket zaleak sufritzen egongo dira, gu sufritzen ari garen bezala 18 puntuan gelditu da Bilbao Basket. Bai, ez da normala, 5 minutu eta erdi, katiatuta, saiatzen ari dira, beste aldean ia erasoaldi guztietan zerbait lortzen du Murtziak, baino pentsatzen dut oraindikan hobekuntza ikusiko degula, Bilbao Basketek izaten ditu momentu larriak noiz behinka, hain larria ez dakit, ez daukagu gogoan denboraldi honetan, baino pentsatzen dut bere onera etorriko direla portzentaiak eta hor, gerturatzeko zerbait gehiago. Ez da ezer irteten, Josean. 54 eta 18, barita magikoan undago. Aulkiari begira, pentsatzen dut momentu honetan jokalariak saiatzen ari dira, ez dugu ikusten Zito Alonsoren irudia, baina hau ez da normala, hainbeste baloi galtzea eta ez da hain estua, Murtziaren defentsa. Eskerrak hor, Kolone txapela ipini dio Netori, arke falta eskatzen zuen, falta beak egin dio, Kolomi. Segunda falta personal de jugador número 8, Raulzinho Neto. Denbora honetan, ia 6 minutu terdi, edo 6 minutu ia 7 minutu ez ditu eman punturi sartu Bilbao Basketek. Hor gehatu da, kateatuta lehenengo laurdenean Bilbao Basket eta geroztik saskia ez du aurkitzen. 3 minutu terdi atsedenaldia izteko, Ragi. Bertan zen Bila. Banforre markaketa dauka, Kolom. Pasia gaizki, zainduta zeukan, Lik. Bai, hoi pase komplikatuena zen, kanpokaldean aukera hobeagoa zeukan. Eta bikoiztutako baloia denak haientza dira, Hori ere esan berra dago, hor ere defentsan lana ondo eginda zeukan Bilbao Baskete, baina baloia azkenean aukera eman diote Liri. 54 eta 18 markagailuan, Bertans, Mumbruen gainean, Kelati dago, laguntza iritsi, hirugarren bat ere bai, baina oso ondo aurre egin du, iskin eginda laguntza horiei, Alex Mumbruk eta bazen garaia. Lehendabiziko 2 puntuak laurden honetan Bilbao Basketen alde.
Bai, eta hor bizkarrez jokatutako jokaldia, bukatu du Munbruk. Egia da, Raul Lopezen defensa oso txarra izan dela, Borgek ez duela ez askorik erakutsi, eta Kolonen partida gaur orain arte oso gaizki, egun txarra bulegoan izaten da, noiz behinka, eta orain arte hori gertatzen ari zaio, Josean, ez dakit antolatzaile posizio hortan gaizki. Partziala 22-0 edo 24-0 izan den, ja, zenbakiak ikusita horren unbait izan da, 22 edo 24-0. 22. Roagi, bai! Itxuratzen hasten den pixa bat markagailua. 2 minutu geratzen zizkio atxenaldira iristeko Bilbao Basketi. 23 puntuko tartea markagailua nola nahi ere. Radovic, Neto. Erresies egin, Li. Eta ez da egokiena, baina ara. Bikoiztutako baloiak, norentza dira, gorriz, jantzita dauden piperzale hobetzak. Beak ere ospatu du, nabarmena ginen doren ez da izan lehenengoa. Beak ere kanpora bota ditu, pare bat hor saskiaren azpian eta guain pozik bizena. Murtziako Zoroetako piperrak, piperarazi ditu bilbotarrak. Eta... Gozoa eta mina izaten da, eta... Mina tokatu zaio momentu enten, Bilbao Basketi. Banfor aukira, markagailuan 25 puntuko aldea, eta bertako zaleek, hau ez duten inundik inora espero, entzunda atarian, bai batzuek eta bestek, joklariek eta entrenatzailea botatakoa, Ukan Murtziako joklari eta entrenatzaileak esan dagoa. Urratxa. Erbelenak. 12. baloia, lehenengo laurdenean, lehenengo zatian. Maldan gora partidua hasi baino lehen, eta zesanik ez orain. Urratxak izan dira, irtera. Alterakoa ziren. Garbiak. Dena den, gauza esango ez, baina aurten irizpidea oso aldakorra dute epaiek. Ados nago. Kolon. Pasea aurkitu du, barneraldiarekin, ausardiaz, barruraino sartu da, azkenik, Dairis Bertans. Vertikaltasun hori erabiltzen saiatzen ari da, orain arte etekin handirik ez dio eman egia esan, eta hor lortu du azkenik, helburua. Falta egitera ez da iritsi den but, baina tira. Hor da gehigarria. Minutua, lehenengo zatia bukatu dadin. Partidu luzea. Egingo zaio. Gaurko partidu oso luze Bilbao Basketi horrela jarraitu ezkero. Elati. Lirekin ez da usartuko berriz. Buruz-buru jokatu nahi du. Ondo utzi orain Liri. Kostata, baina Li, orain arteko 3 partidatan puntu bakarra zeraman. Eta hor ari zaie talekideak bila eta bila. Eta Finlandiarrak honen bestez 4 puntu dara matza. Erbel bakarrik ari da jokatzen barrukaldean. Gira lik 2 metro eta 9 zentimetro dituen jokalaria da. Ez da oso trebea. Beste lan bat egiten du, Beste lan bat egiten du, egia da. Eta gian horregatik ari da, bere bila, taldea ikusitatzen bateko ikunea daukan gaur Bilbao Basketen barrukaldean. Baina partidua jarri zaien bezala, talde dinamikan sartzeko, arekin jokatzen ari dira, ze Limaren lana, momentuz, baztertu egin du Diego Campo. Markagailuarekin zesanik ez. Negarrez, baloi hori barrura. Eta bien bitartean, Erbelek lehenengo jaurtiketa librea sartu du. 3. puntua du belgikarrak. 8 daramatza Munbruk eta 6 aldiz Bertanse. Alpegiak oso zangutxe hartu da dira, oso serioak. Denak dakite partida aldapan gora daukatela, oso gaizki jokatu dutela lehenengo zatia. Eta, hobekutzaren bila, atxeen diran, ea aldageletan zuzentzen duten defentsako lan hori. Izkierrak ze hori bakarri falta egin nuen.
hain justu ere, Martinek asmatzea jaurtik eta horretan, ze pasea ondo atera du Cabezasek. Amaitu da honen bestez, lehen zatiko gurutz bidea. Hori bihurtu zaiolako partio Bilbao Basketik zoritxarrez, markagailuan dagoen aldea ikusi besterik ez dago. Murtziak 52 puntu sartu ditu, Bilbao Basketek berriz, 28, 10 minutu barru gaude zuekin. 11 minutu eta berriro Murtziara egin behar dugu, eta ea bigarren zatian, lehenengo zatian ikusi dugun irudiak gutxienez, zuzentzen duen Bilbao Basketek, denboraldi honetan horrelako lehen zatirik ez dute jokatu orain arte behintzat Sito Alonsorenek. Ez da hau realidadea den, ez ze esan daiteken, baina egia esan markagailuan 52 eta 28 atzetik ikustea Bilbao Basket lehenengo zatian 52 puntu jaso izanagatik eta erasoan izan duen lehorte edo arazori bereziki bigarren laurdenean, hortik zerbait ondoriztatu daiteke? Bueno, agian bai, ez, lehenengo laurdena duintasunez jokatu du Bilbao Basketek, kontuan izanik gaina zenbateko gabeziak dituen, ez, bueno, bi jokalari da, bai, badakigu, baino ze jokalariak dituen, ez, momentu enten kanpoan, bai Latavius Williams, barrukaldean jokatzeko jokalari hoberena edo atletikoena eta etekin izugarri ematen dio, ez, Todorovitzekin batera. Eta hala ere 6 punturekin joan da, ez, laurdenan bukatu ondoren. Baina gero, 20 eta utzeko partziala jaso ondoren, zigorra galanta, buru makur, defensa txarrarekin jarraitu du, erasoan 12 baloi galdu ditu, ez du Bilbao Basketek ohiko erritmoa lortu partida guztian zehar. Ia 7 minutu punturi sartu dabe, Hori 7 minutu lehortean, eta, bueno, Murtzian nahi bezala, ez, iruko marratikan 11-tik 7 sartu ditu, eta beste aldean 10-tik 2, ez, valorazio kontuetan alde nabarmena, 10 jokalari Murtziakoek lortu dituzte puntuak, Bilbao Basketen 5 bakarrik, eta ez da hori okerrena, ez, 4 jokalari Bilbao Basketen punturik gabe edo zenbaki negatibotan, ez, valorazio kontuetan. Orduan, errealitatea da, orain arte ez dugu ikusi horrelako partidarik, ez, Bilbao Basketen, eta espero dezagun hobekuntza bat izatea, ahaztu ze gertatu den lehenengo zatian, momentuz, gero astean zehar hausnarketak egingo dira, baina orain partida berri bat hasi, 20 minutu berri, eta, bueno, ea hor lortzen duten zerbait gehiago. Bueno, datu batez eman behar dut, eta ez da... Olako datu ez ditugu eman nahi, baina kasualidadez, laurden batean puntu urritketa zeukan talde honen aurka Bilbao Basketek Murtziara egin zuen lehenengo aldian. Orduan, 2006-2007 denboraldian 51 puntu sartu zituen Bilbao Basketek kantxa honetan orduan Polarizen taldea, eren izena, Murtziak 9 puntu gehiago, baina laurden batean 6 puntuan gelditu zen orduan Bidorretanen taldea. Eta gaur momentu batean hori ontzekotan egonda, Eskerrak Monbrua agertu den momentu batean, eta gero beste 8 puntu etorri diren. 10 guztira, baina 7 minutuan punturik sartu da egon eta gero... 24 eta 18 lehenengo laurdenean, 28 eta 10 bigarrenean Murtziak erasoan ia dena sartu du, portzentai oso ona daramatza, eta valorazioan zenbakiak asko handiagoa dira, aldea handiagoa da, markagailuan daukagun aldea baino. Eta dudari gabe horrelako markagailu batek epaiei lana errestu egiten diete. Murtziaren asmoa esan dugu emanaldiaren hasieran, playoffak harrapatzea da, naiz eta hori ezinezkoa suertatu zaion aspalditik, azkeneko denboraldian lortu dituen emaitzak sailkapenean ikusi besterik ez dago, 13. postuan bukatu baitu azkeneko 2 urtetan, 15. orain dela 3 denboraldi, baina urten eta pixkanaka horre ukan sartu denetik agintzera, gauzak aldatzen ari dira, eta ez da ez talde, garai bateko talde alai eta eraginkortasunik ez zeukan talde hori. Emaitza ikusi ditugu, eta dudari gabe emaitza horietan, momentu zarrigarria Juventud ematen ari zaio lana Real Madrid atxenaldian. Ikusi da gainaz nola jokatzen Juventud denboraldi guztian, bere etxean,
horrelako partidak egiten ditu, ez? Orduan gaur ere bide hortatikan dijoa, hango partida, ez dakigu ze gertatuko den, ez? Partida aurrera joan ala. Baino Juventut ausart eta lotsagabe ikusten dugu. Sailkapena, behineko sailkapena ikusten ari zarete, esan dezagun Valentzia irabazten ari zaio Zaragozari eta horre uste 6-7 lehenetan daudenen artean borroka areagotzen ari da eta Juventut arte gauzak nahiko erabakita daude, atzetik lanean ari dira, bai Valentzia, bai Kai, zesanik ez Laboral Kutxa Baskonia dagoeneko sartu da horre 8 lehenetan, momentu honetan ez 7. litzateke eta Kaike galtzen balin badu, egoera hobeagoan bukatuko du jardunaldia Baskoniak, baina gero Kanarietako bi taldeak ere horra dira, ate joka. Hasi da bien bitartean, bigarren zatia Murtzian, 52 eta 28, erasoan ari dira Okanporenak, erreboteak, nahi gabe harrapatu horre Raul Netok, Radovicen leku hartu du, Netori zabaldu, har jokatu du Brasildarrarekin eta hor ondo itxi da behingoz Bilbao Basketen defentsa. Erasoan Kolom, Todorovic irakutsi dio bidea, baina gero pasean ez da asmatzen ari Andorrakoa. Lehenengo zatian ez du Iparra ondo aurkitu, eta jokaldi honetan ikusi dugu zer gertatu da. Gaizki otuta gaude, ez? Denboraldi guztian zenbaki onak lortu ditu antolatzaile honek, Kino Kolonek denboraldi bikaina darama orain arte. Eta aukitikan irten ondoren Raul Lopezek ez dio erantzunik eman, ez? Gaurko partidan eta Borjek ere ez, orduan horregatikan jarritzen du, ez? Kolonek kantxan. Pase hori galdu egin du, ez da ondo konpondu hor Marko Todorovitzekin, baina gutxienez defentsan beste zerbait ikusten da. Hirugarren falta atera dio eta adimentsu jokatuta Raul Netok, erritmo aldaketa horrekin hautsi egin du. Ez da ondo gogitu orain Murtzia berriro erasoan, bidara matzai jarraian. Lehenengo zatien atera zaiona, ez da dira bigarren zatian berriz ere gertatu. Ez zaio irtengo, ez Murtziari horrelako portzentaiak ez ditu beteko, ez 3,marratikan, 100-tikan gora sartzea ez da ohikoa eta entzatzen dut ez duela, ez errepikatuko horrelako ogindukoa. Kelati, 3,marran itxatxita, bi sartu ditu eta horra hirugarrena. Base ere azkarra, defentsa kokatu gabe zegoen eta Kelatik sogarbi ikusi du Saskia nun zegoen eta nola apurtu. Bertans, Todorovicen bila Limaren defentsa, Montenegrokoaren gainean ona da, Kelatik laugarrena sartuko aldu, bai. 58 eta 28. Jogaldi honetan ikusi dugu, ez? Ze defensa motela daukan Bilbao Basketek, aukera eman diote Kelatiri begiratzeko, nun zegoen marra, oina atzeratzeko, eta 3 bat lasai egiteko. Igandetan ez dugu bulegora joan nahi. Sarritan esaten dugu eta hori tupikoa da, ez? Bulegoan gaur egun txarra. Bai, oso txarra. Baina igande eguerdi parte hau Bilbao Basketi demoraliko igande eguerdi txarrena da. Tamales. Banford. Neto. Denbora aurrera doa, 4 segundo. Neto Lima aurkitu du eta Limako normalean bauxe egiten du. Aukera hauek baliatu. Nahi bezala ari da erdiritzen Raul Neto Bilbao Basketen defensa barruraino sartzen da. Disfrutatzen ari da, bikoizten du baloia hor metro batera, nahi duen lekuan jartzen du, eta horrela ezinezko egingo zaio, Bilbao Basketi. Kosta eta hirugarren aukeran. Bate Raulek ez, bigarnean Todorovicek ez, eta azkenean Herbelek agertu behar izan du hor, 30. puntua lortzeareño. Neto berriz, Radovicen bila, ez dauka paserik, Lima aurkitu du, Lima eta Todorovic, 3 falta ditu Montenegrokoak, eta ez da egitu Raulena edo Todorovicena balin bada, laugarrena da, Todorovicek altxadu besoa, hor Raul Lopezen laguntza egiten zegoen, eta ez dakit, zeinen izan den, edo finikitatu dioten, baina... Hor argi jokatu du ala ere, ustete Raulena izan behar zula, Tito Alonso asarre, bertan zenlanarekin, Kelatik bila urtik eta bakarti txamar egin ditulako, aldatu egin du,
Eta Raul Lopezekin eskolta posizioan nahi du jokatu, ez? Ea zerbait hobetzen duen erasoko jokoan, ikusita gainaz bertan zek erasoan aize askorik ez duela egin, ez? Bakarri dagoelako, bakarrik. Defensan badakigu, Raul Lopezek ze askorik ez diola emango momentu honetan, baina, bueno, gutxienez erasoan. Raulen falta zen, Raulen, eta ez Todorovicena. Beraz, 3 falta ditu Todorovicek, 3 falta Raulek, oraintxe 3koa sartu duenean, bikekoaren lehenengoa da, 62 eta 20... ez biko eman diote azkenean, bai. Bueno, hori da pustua, ez? Gutxienez erasoan, azkarrago jokatzeko aukera, jaurtiketak aske lortzen baditu Raul Lopezek badakigu zenbateko kalitatea daukan. Egia da defensan ez askorik ez diola emango taldeari, baina bueno, gutxienez erasoko apustuaren bila, ez? Egin du aldaketa hori Sito Alonso. Taula azpian erosoari da Murtzia, behin eta berriz, hori zigortzen ari zaio Bilbao Basketen defentsari. Kolom, luze dator aldaratzea, Radovicek hartu, Banforri utzi, Banforre batera eta bestera begiratu, 3 marrati jaurti ez, errebote atzetik etorrita Marko Todorovicek harrapatu du. Horrez du burua ongi girabili zorionez Banforrek, ze bere kabuz ari zen. Bainarekin ikutu baloi hori Limak. Eta minutu asko, mataz beste 24 emate ditu, gaur ez ditu emango kantxan, beharrik ez daurako kanpok ura desgastatzea injustu ere. Mumbrú, kelati du gainean, laguntza ikusi du. Keinu ere bai, ondo zabaldu, Handiusicek asmatu ez ordea, Mumbruk, taulan, ez eta Todorovicek etorri behar izan du. Lehenengo aukerak ez ditu bideratzen Bilbao Baskete, bigarrenak behar ditu. Falta eske, Todorovic hor, behari falta batzuk pitatu dizkiote eta hor rebotean ikuste dut bultza egin diotela, baina. Pixkanak ari da epaien mirespen hori lortzen, denboraldi hasieran asko erresagoa pitatzen zitzaion berari eta jaso gutxiago. Errespetoa lortzen ari da, ez? Ikusita gainera zenbateko nolako zenbakiak betetzen ari den, ez? Orain arte. Raulen falta laugarna da, Ez da egon, ez? Izerura begira nintzen. Ez iruit. Raule ikutu baloia, baita Netoren soinan ere, eta jabetza Bilbao Basketentza da. Horretan ingarri ikusi, baina tira. Raul, 30 puntuko aldea. Herbel. Kostatzen ari zaio, jarioa ere eskuratzea. Ez dauka ritmorik Bilbao Basketek, ez sistemak betetzeko, ez kontrasoak jokatzeko. Jaurtiketa errezik ere ez du lortzen, kostata egiten ditu, ez? Jaurtiketa guztiak. Eta Goliaten kontrari da behin eta berriz Herbel, erasoko rebote horieten bila. Handiusicek halako batean ere asmatu du. Honen denboraldia ez da ez, iaz Valladoliden emandako bera. Tartara Sitok tarteka zigortu egiten du, gaur erabili beharrean da. Kelati, antolatzailean nunda, hortxe, Neto. Herbel irten da. Radovicek ez, eta berriz ere Marko Todorovic nagusitu da hor. Mumbrú. Murziarren porcentaiak ez dira inbestekoak, Baina lehenengo zatian hautsi du partidua. Oain aldearekin ari da jokatzen. Defentsa ere ez da ingo horra eta errotazioak erabiltzen. Okampo horretan ari da. Beste entrenatzaile batzuen jore izaten da, odola behin ikusita, edatu da dira, ez? Baina Okampo nahiago du gaur minutuak erabili, bere taldean dituen arazoak ere pixkanak gauzatzen joan daitezen, eta jokatu gabe egon diren joklariak dinamikan sartu behar ditu, azken txampani begira. Eta gauza bat zuzendu behar dugu, horari ginen Lopezen zema falta ez, lau ditu. Laugarrena izan da bai. Berriz ere kabezaz, ipini du kantxan Okampok. Herbel eta Antelo. Raul. Zindu Todorovicekin jokatu, barreraldia ona du. Eta hor, Murtziako joklaria sartu du. Uste Li edo Antelo izan dela Barrojas.
Baloiatzi joan barrura, Eta Rojasek ikutu du, ateratzeko intentzioarekin, hortxe, beti gora eta puntoiek ez ditu gehituko berak. Nahi gabe, horrelakoak ere gertatzen dira, nahi eta ezin sartu eta... Rojas. Markatu egin diote hor. Bai, Rauli bosgarren falta hortxe. Nahi gehi behindako falta, baina falta ze. Li. Eta Todorovicen oin aino du pase horrek. Jokarriak askatuta ditu Montenegrokoak. Eta Murtziak esan barra... Erbelen falta, argia. Hortan txutziko dute. Berandu iritsi da. Bodicek bat nahizun egin eta... Zatean dituan, Murtziak azkeneko partidatan batez beste, azkeneko hilabete perdian 80 puntu hartzen ari zen, eta gaur begira, ze zenbakitan dagoen. García Ortizekin izketan ari dena Raúl López. Zel burruka zuten, Rojasek eta Mumbruk eta Dominikarraren bultzada erabaki dute epaiek. Besoak erabiltzen ari zen. Tartara zigortu dute. Lehen zatiak zeukan erritmo guztiak galdu du bigarren zati honek. Eta Bilbao Basketen helburua markagailuan inguratzea izango da, ze garaipen oso urruti du, Bueno, komeni zaio erritmo hontan jokatzea, ez? Gutxienez, laurden hontan mantentzen ari da, markagailuan. Eta ez dauka hainbesteko jari horik Murtziaren eraso handia. Edo kutsatu ez ote diren egin bitaldea bigarren zatian. Hain kontu eske handiuzitxi, ez? Raúl Lópezek esan dio zergatik gelditu aiz, ez? Hasi baldi mae mozketa jarraitu. Cabezas. Banford irten da kanpora. Cabezasen mozketa, paserik ez dago. Ezkerretik eskubira egin du Albuquerquekoak. Jokai txikia. Adimentxoa bai, eta hor borroka Antelo eta Herbelen artean. Jabetza ala ere Bilbao Basketentzat izango da. Gezia bere alde duelako eta utxartea eskatzeko baliatu du etenaldi hau. Oker espalimago Sito Alonso. Ez aurrera ezatzera, laurden honetan bentsate markagailua parean dago, baina aldea aspalitik lortuta dauka Ukan Murtziak. Politia zen denboraldi orain arte, baina partidu hauek ikusten ez ginen ohituta eta zoritxarrez gaur etorri zaio gurutzea. Nolabait esaterren Bilbao Basketi. Maldan gora, hasieratik dena albisteengatik eta gerora partidua jarri zaionaren ikuspuntutik. Eta orain berriz ere, tira, aurpegirik onena eman nahian dabiltza Sito Alonsorenak, markagailuan dagoen aldea haundia den arren. Raúl López puntua pilatzen, bosta eta hori bai, 74 eta 40, eta falta erasoan Budek egin dio Handiuzitxi. Hori da Sakristan Bizkaitarrak erabaki duena. Horren inguruan ere, maiz aipatzen dugu ez, Josean, olako partidu batean, bertako talde bat, esan nahi dute, talde Kataluniarra balin badago, Kataluniako epaile bat ikustia. Bilboko balin badago, Bilbotarra. Horren inguruan ere, Murtzian hitz egin da, Baina tira. Bai, bueno, pentsatzen dut hitz egingo dela, ez hitz egingo zela, baina sarritan gertatzen da, ez epaileak, hangoak edo hemengoak izaten dira, eta partida guztietan ez nuke esango, ez? Luna aukeratu ez dagolako, baino askotan gertatzen da, ez? Bai. Bueno... Bitxikeri gizara bakarrik, Bai. Epaile Kataluniarra asko dago. Madrildarrak ere bai. Hiru talde ditugu hemen inguruan. Bueno, epaile... Euskal Herriko epaileak ere badaude, eta normala da, ez? Noiz behinka tokatzea, baina nik uste horri etzaiola, begiratu behar, ez? Dudari gabe. Normalean epailea bere lana betetzea joaten da, eta... Partidua ez joango balitz orduan bai, orduan bate baino izango. Bai da, ura da, errudun. Handiuzitxe lehenengoa barrura. Baita bigarna ere, 4 puntu guztira. Serbiarrarentzat, ez dira asko, ze gaurren minutuak izan behar zituen, tala ere ez ditu izan,
Rojas, kanpoan zai Lima. Monbru etorri zaio, ez da usartu. Kanpora egin, banatu dezan Cabezasek, eta Rojasek urratsak egin ditu hor. Boterik gabe bi urratsak egin ditu. Marko etorri zaio gainera. Eta horre zuzendu nahian hasiera bateko asmoa. Eta horrela trabatzen dira partidak. Lastima gero, lehenengo zatian Murtziak eskuratutako alde luze hori. Bestela partidua berriz ere estu zegoen. Bai, 28 partzial horrekin erabaki du, ez? Horrek atiatuta gelditu da Bilbao Basket, eta geroztikan, badirudi, nahiko txukun ari dela jokatzen. Pixkanaka ala ere hor astiro eta badazpada ustegaberik ez du nahi Diego kanpo kutsarte eskatu du, ze isiltasunez eta zarata hondirik egin gabe pixkanak ari da zutitzen Bilbao Basket. Bai, hasen dikan aurrera partida berri ikusten ari gera, ez? Eta kanpo ez dago gustora, ez? Bere taldeak ez du hain sendo defenditzen eta zaitasun gehiago ditu. Vamos a jugar ahora, New, con buen ritmo, New ping, and then, buen bloqueo, cambio, boom, y then play zone, o this kind of thing, do the same, at the end, José, rápido aquí, Gus, aquí, ahora, pintas, Veneno hasta el final, ¿vale? 5, boom, y José arriba, y aquí, pero hay que jugar con ritmo, luego José, habla para Gus, pasamos, defensa, vamos, defensa. Aurreko astean entrenatzaile horren taldeak Sevillan partidua ondo jokatu eta ondo irabazi zuen, eta orduan bueltan esan zuen, bai, oso ondo dago hau, baina aurrerago hone balin badugu jarraikortasuna behar dugu, eta gaur egia esan lehenengo zatian bide hortatiz zen, baina orain hor temati pintzen den aurkari bat aurkitu dute bigarren zatian, eta hau da Bilbao Basketek erakutsi duen nortasuna, hau da, ez du lamore ematen. Bideoa hendikan luzea dela. Beraz, Okampo kutsartu hori eskatu izana ulertu barra dago, Noski baietz, bigarren laurdena oso txarra jokatu du Bilbao Basketek eta ordaintzen ari da, ez? Oain lan gehiago egin beharrean ikusten dugu, baina mugatuta dago hala ere, Murtziak ere bere gabeziak dituela agirian gelditzen ari da, ez? Momentu batuetan oain ez du aurkitzen, erritmorik eta zaitasuna ditu. Josean, arestian aipatu dugu Murtziak aurten askotan 20-18 puntuko aldeak eman dituela, Eta ea ez ote den gaur ere horregatik eskatu du horren beste gertatzen. Momentuz jarraitzen du markagailuan hurbiltzen Bilbao Basket. 74 eta 45. 30 puntu betik egonda duela 3 minutu. Cabezas. Ondo berriz ere defentsan. Ondo Herbele. Herbele baloi hori harrapatu du eta Cabezasen falta da. Oain ez dauka Murtziak hainbesteko mugimendurik bere sistemetan eta zerbait hobeto ari da defenditzen Bilbao Basket, horrek eman dio aukera gainaz, laurdenean Kelatik ordena jarri behar hor. Laurdenean agintzen ari da eta horrelako helburuak izaten dira askotan, ez? Horrelako partida txarretan atsedenaldian partida berri bat az dezagun, ea lortzen dugun laurdenea irabaztea eta pixka bat hurbiltzea, aukerarekin ea lortzen dugun iristea 12, 14, 15 punturekin azkeneko laurdenera. Murtzia urduri jarri dadin. Bai, eta hortan nik uste eta bidea saiatzen. Temati beraz Bilbao Basket, 74 eta 47. Hirugarren laurdenaren ondarrean, zaiena lortu talde bilbotarrak hurbiltzea eta Murtziak orain puntuak ez ditu hain errez aurkitzen lortzen. Gehiago hurbildu daiteke, Andiusic, bai, 74 eta 14 puntuko tartea, orain labur xamarra iruditzen zait, tarte hau. Bai, baina gutxienez 10 puntu murriztu ditu Bilbao Basketek, ez? Atzeen aldian hainbesteko aldea zegoen, orain hurbiltzen ari da, lehenengo helburua hori zen, berriz ere partidara bueltatzea, gero ez dakit, ez? Indarrak iritsiko diren, ez? Partida azkenean borrokatzeko, baina orain arte erakusten ari da, ez? Askoz hobeto ari da defenditzen eta erasoan ere beste bizitasun bat erakusten ari da, transizioan eta bar Bilbao Basket. Duela pare bat aste ez baian zegoen Banforre bila urteketa libreak baliatu ditu. Okamporen apostuetako bat aurtengo Murtzia honetan Alburquerqueko jokalari txikia izan da. Raúl Andiusiczekin ezin jokatu, hortik anospa egin du Serbiarrak, Herbele etorri da laguntzera, oain presionatzen ari da Murtziaren defentsa,
laurdena amaitzear denean, Erbelek asmatu beharko du zerbait, pasea Rauli, ez, eta hortxe bukatu da laurden hau. 30 puntu galtzen egon eta gero, hirugarren laurdenean, 16 puntuko aldearekin bukatu da laurdena 76 eta 50. Miraria, behar du egia esan Bilbao Basketek, zailenak ikusi ditugu eta ez dakit zailtasun horretan murgiltzerik izango duen garaiz geratzen diren 10 minutu hauetan. Ukanek hartu zuen Murtziaren ardura duela urte batzuk eta badakizue ondo asko kirolarien unibertsitatea bihurtu dela dagoeneko Ukan, Unibertsitate Katolikoa Murtzia aldean, eta unibertsitariak bezala ikasi barrean dira. Eta ez dakit, bigarren zati honetan ikasketa hori zailtzen ari ote zaio Murtziari, aurrean dauden soldadu horiek, Bilboko soldaduak, zutitu egin direlako une batean behintzat. 10 minutu geratzen dira. 16 puntuko aldea markagailuan, baina lehenago okerrago zegoen Bilbao Basket. Noski baietz, 8 puntu batik irabazi du laurdena. Beste itxura bat eman du, erasoko jokoan, eta, bueno, badirudi Okampo ez dala gehiegi fidatzen, eta bere bosteko berena kantxaratu duela, laurdena azteko, azkeneko laurdena da, erabaki horra, eta ez du ustegabegi nahi, orain arte ikusita gainaz nola zeukan partida, menpean hartuta Bilbao Basket, eta oain ez du hain garbi ikusten. Zaskia ere ez, Hor, esan diote Limari, hala, asmatu zazu zerbait. Eta horra jo behar izan du hor, Todorovic aurrean izan da, ez zukelako nondu inora jokatu garbi, Neto. 18 puntuko tartea, Marko, kanpora Handiuzitxi, jaurtik eta ona da, sartu ez, eta ora gertu da gaurko soldadu nagusia, Erbel. Ze erasoan, erreboteak harrapatu eta harrapatu ari da, 6 daramatza da honeko. Jaso dituen 8-tatik. Urratxak egiteko zorian egin ezpaditu Marko Todorovicek, besoak goian zituen Radovicek, Neto, hor datorre Banford, ondo zabaldu du Neto, barrura jokatu Kelati eta Limaren arteko jokaldia, Todorovic besoak ipini baino ez, baloi hori jasotzeko, Handiuzic, falta egingo du Bainetok, eta lagertatu da. Murtziaren txakalaldi hau lehenago etorri izan balitz. Bai. Bueno, nabaritzen zaio, orain arte, aspalditikan Murtziak helburu bakarra zukan, mantentzea Endesa-ligan, oin badirudi, beste helburu batzu dituela, eta exigentzia maila igo dute. Presioa nabaritzen zaio barain, Baloia jartzeko, gaizki hor pasia Munbruk. Radovic, Neto utzi berriz. Pelati irten da. Radovic bere lekuz kanpo. Netok jaurti behar. Gau izan da lehenengo zatiaren patua. 13 daramatza Murtziak. Bai, hala ere, hirugarren laurdenean ez du hainbesteko portzentairik lortu. Baina berriz ere badirudi. Bosteko honekin lortzen duela. Bitik bat sartu Raul Neto, kutsarte eskatu du Sito Alonso. Hirugarren laurdenean 68 eta 32 puntu behetik egonda Bilbao Basket. Eta hala ere, 14 puntura hurbildu da momentu batean. Eta orain berriz ere, Netok sartu duen hirukorrekin, Sito Alonso kutsarte askatu eta utxarte horretan, espero genuena bota du, ez? Dagoeneko ez daukagu zer eginik. Baina bai oinarrizko gauzak egiteko 9 minutu geratzen zaizkigu. Eta zein dira oinarrizko gauza horiek? Bain zuzen ere, burua zutitu eta lana ondo egiten bukatu ezagun partidu hau. Noski baietz, horrela jarraitu behar du Bilbao Basketek, ikusita gainaz nola jokatu duen hirugarren laurdena, badakite nola jokatu behar den. Ze jokoan nahi duen egin eta hortan saiatu behar dira, arrazoia zeukan, baloi bat galdu dugu eta jaurtik eta erreza, hiruko bat eman diogu Murtziari. Hor dago, laurden ontako aldea. Jarraitu dezagun, lehen bezala. Talimak, Marko Todorovicek falta egin daukan arazo horretatik, iturri horretatik edaten jarraitzen du. Ezakit urratsak izan diren, ez dute zerpitatu, hor burua mugitu du
Txito Alonsok, baina, bueno, Limak badaki, nun zigortu behar duen, ez? 3 faltarekin dago, aspalditikan Marko Todorovic eta bere aurka ari da jokatzen. Biak ala biak oso gazteak eta ezaugarri antzekoak dituzte eta zenbaki antzekoak egiten ari dira urtengo denboraldian. Hori bai, teknikoki ezaugarri aldaketare badaukate. Asko ezaz, txinpartagoa da Brasildarra, Todorovicek oinarri tekniko hobeak ditu. Gelatiren lana Munbruren gainean azpimarratzekoa, Gelatik defentsan ematen duena dagoenean, izugarria da, Ze lesioekin azkeneko 2 urtetan izandako gorabehera hoiekin etzegoen sasoiko eta urten bere zorionerago hori baztertuta bostekoan lekua finkatuta dauka Murtziaren bostekoan. Banforren gainean ondo presioa horre, ondo presioa, Kolon, azkenik jasoko aldu baloi hori inork. Bertans, Andiusic ez da konturatu Lima atzetik etorri denik. Kolon, denbora bueltuko daba, hane ba. Hau jokaldia. Hau jokaldia. Bai, nahaztuta, ez, hasieratikan eta bukatu zinik. Etzegon antolatzei jokaldi hontan, ez? Baloia banatzeko. Esku batetik bestera, joan da. Aleroen dikan Bilbao Basketek aukera izango du. Todorovicek Kolomi utzi, Neto ipini zaio aurrean. Marko zabaldu dio bai ondo bidea, baina hortxe zegoen berriro, orain Radovic, txapela ipintzeko. Ze ondo egiten dituzten laguntza. Eta Banforrek zigortu dingo du, ze Banforrek horrela, lasei asko jaurtitzeri balin badauka, Albuquerquekoak gutxitan barkatuko du. 6tik 3 sartu ditu. 3-3ko. Kolom. Kanpoan Herbel, jaurti behar, labur, zuzenean, Banfor iritsi eta Okamporen keinuaz. Jabetuko zinen ba hor? Bai. Bueno, jabetzarekin arazoak, ez, erlojuarekin, jabetzaren erlojuarekin zaitasunak ditu, hemendikan ez dugu ikusten, ez, nola dagoen. Hau guztokoa du, goiti bera txikitzea Saskia eta gaur lehen aldiz lortu du partiduaren azkeneko laurdenean Lima Brasildarrak. Todorovicek genion bezala ez du horre, defentsa haundirik egin. Eta pozarren Murtziarrak errezola handia ziotelako Bilbao Basketi. Alperrik aurreko txartea eta hartara berriz ere saiatu nahi du txarteu eskatuta zitok, Bai, jarioa gelditzeko eta ez, zuzentzen zerbait bere defentsa. No se nos puede ir el trabajo que estamos haciendo por precipitación ahora. Tranquilos, tranquilos. No quiero volver a verte bajar la cabeza, vamos a tener un problema, Si haces tapón, bajas a defender fuerte y sigues jugando. ¿Sí o no? Primera jugada. Slow in, Alex. Tú haces los bloqueos. El segundo, reversing the ball. Alex, boom. Txartearen bigarren zati hau ez dauka importantzia hondirik, aurrez bota duena baizik. Bai. Aurrez bota duena Zito Alonsok. Arrazoi guztiarekin zer, duela 3 minutu eskatu du txarte bat, hain zuzen ere, zuzentzeko eta jaramonik ez dut egin joklariek eta bereziki Kino Kolomek. Okerrera egin du, ez, markagailuak eta, bueno, hor burumakur momentu batzuetan ikusi dugu Kino Kolom eta horregatik esan dio, ez, duela burumakur ikusi nahi eta jatxin berdu da, ez, galtzen badu baloia, defentsan jarraitu eta jetxi, ez, bestela problemaren bat izango dutela, nahiko garbi aipatu du. Neto. Haize alde dauka Aspaleti Murtziak eta egia da, txakalalditxo bat izan du 3. laurdenean, baina berriz ere piztu egin dira, eta justu ere Okampok bere bosteko titularra ipini duenetik. Berriz ere gauzak bere lekuan utzi nahian, Kelatik orain kale Kolom. Bai, Murtzia badaki, ez, garaipena eskuarten daukala eta ezin duela galdu partida, orain arte, eta konfiantzaz posita ikusten dugu. Radovicen bigarren txapela jarraian 3 daramatza Murtziak, eta ze ondo neurtu dituen pausuak Raul Neto. Elegantea da guztiz. Baina beti ere haizea alde daukatelako,
Bai, bueno, hola, normala izaten da. Aukera izan dugu, ez? Urte batzuetan ikusteko zenbateko kalitatea daukan, eta horrela abiaduraz jokatzen baldin badauka aukera, erakustaldiak emateko kapazak. Eta bain digan 5 minutu pasatxo bukera eristeko. Sufrikarioa, gaur Bilbao Basketentzat. Oso. Kolo. Herbelen lana zerbait epatzekotan azpimarratuko nuke, Bai, eta ondo etorriko zaizkio, ez? Minutu hauek, badakigu, lesioen izan zuela eta bar. Baina izaera beti hor da, Bai, horregatik, erritmoa galtzen dela, eta hala ere gaur minutu asko jokatzen ari da, ondo etorriko zaizkio, eta esan dezuna, ez? Beti borrokatzen, oso jokalari lehiakorra da, errebotean lanean, defentsan ere bai, eta erasoan aukera izaten badu, puntuak egingo ditu. Li, puntu asko gehitzeko ez dago tale horretan, Eskura uzten dizkiote, baina agian 4 aste baino ez dara matzalako talde honetan, oraindik dinamikan sartu gabe. Eta bea momentu honetan bintzat blokeoak prestatzeko eta defentsan laguntzeko baino ez dago. Zerasoan gutxi. Eta Borgek minutuak izan behar zituen, baina aurreko zatian, lehenengo zatian, kantxan sartua da, egia esan, Sito Alonsok azkeneko astetan erabiliz pelin badu, erakutsi digu zergatik, ez duelako apenas ere gehitu, Ba, 2 minutu eskaz, jokatu ditu gaur, eta guain ez dakit zenbat emango dizkion, baina ez askorik ez pelin badu erakusten, aukira joango da berriz ere. Lima eta Neto, Brasilgo saskibuloiaren etorkizuna eskuetan dute. Neto, hau batez Murtziako jauregian, eta azkeneko bizarrera benetan txalotzeko dira. Notoreak, Eta Netoren partida gaur 11 puntu eta 8 errebote. Azkenik lortu du 3koa sartzea Alex Munbruk, parte honetan sartu lehenengoa. 6 aldiz ahaleginduta, Banford. Biko jaurtik eta saskirak eta ez, eta Li zere begira dizen hor. Leku hartuta zeukan eta errebote errapatzeko gauza ez da izan. Marko, hor buelta eman behar du, aurkitu Bor eta eskerrak, pase ikusmena duen Montenegrokoak, ze ondo zainduta zuten Murtziakoek. 3 minutu terdi, Kelati. 3 segundu eskatzen, armaietatik. La Josean garbi dago, 17garrena ez dela iritsiko, 17garren garaipena eta atzo Euskal Talde gasietako jardunaldi on hori ez da biribilduko, eta datorren asteri begira hasi beharko du pentsatzen Bilbao Basketek, Latavio ordurako uste jokatzeko izan daitekeela okerra jotzen ez badu lesio horrek, eta datorren astean etxean Herbalife jaso behar gainera, Las Palmaseko taldea, haiek ere ari dira playoffetan sartu nahian, kopan sartu eta gero. Gero eta hobeto ari da jokatzen gaina. Eta horrek aurreratzen du, hain justu ere, denboraldiro gertatzen den bezala azken txampa oso luzea eta zaila bihurtzen zaiola edo zeinentzat, Bai, baina ikusita, begirada bat botatzen badugu, zeintzuk ziren Bilbao Basketen helburuak, nik uste dut pozikoteko motiboak badaudela, Gaizko itutzea, zer dan, ez da? Horregatik, gaur egun txarra izan dute, partida txarra jokatu du, edo jokatzen ari da, oraindik Bilbao Basket, baina ikusita nun dagoen kokatuta sailkapenean, nik uste dut guztua behar duela, Bilbao Basketan. 3 txapel daramatza Radovitxe, 2 taulazpian eta beste bat hemen kanpoan bertan zen saiakera honen aurrean. Gaur bertan ez dago. Oso motel, ez du korrika egiten. Aurreko igandeko gertakizunen bueltaka. Ez dakit, agian bai, ez. Normalean fisikoarekin jokatzen du, jokalari honek, oso azkarra delako, abantaila lortzen ditu, ez, abiadura horrekin, baina gaur ez dago partida. Eta Marko Todorovic eta Herbel bai, Uste, Bilbao Basketen gaur salbatzen ari den bakarnetakoa bi direla, Bai, nahikoa lan egin da gainera. Munbru saiatu da, kontuan izanik Kelatiren lana, 34 minutu jokatu ditu, edo jokatzen ari da Munbru, ez, eta horrek ere nekea asmatzen da. Eta Kelati alai, Kelati alai dago. Defentsan, erasoan, eta hori gutxi baliz, bere esperientzia erakutsi die talekidei. Gozatzen ari dira aspalditik,
Murtziako zaleak. Beldur zioten Bilbao Basketi, tala ere alde hori dago markagailuan. 87 eta 57. Berriz ere 30 puntuko tartea. Eartik eta izango ditu Dairis Bertansek. Uste Euskal Saskibaloiarentzat azkeneko, asteburu honetan, atzo Gernikak emakumezkoetan galdu egin zuen etxean, Zornotzak ere galdu egin zuen Tarragonan, eta albiste hon bakarra bidaidek BSR Bilbaok eman du, Izan ere atzo Bigor irabazita, Orpildun aulkietan, berriz ere datorren urtean Europan jokatzeko beta izango dute bilbotarrek. Ze gainetikoan emaitzak hor daude, Baina kirolaren patua da. Antelo. Barkatu Arteaga. Jokatu gabe zegoena, orain arte. Gaur egia esan, Okampok ez du erabili, eta normalean izaten ditu minutuak, Kuenkako mutilak. 30 puntuko aldea berriro, Bor. Partidua lehen bukatzea nahiko du Bilbao Basketek, baita bere zalek ere, Bertansek 2-batekoa lortu duenean bigarrenez partida hontan. Pixkanak atzukuntzen bere zenbakiak, baina hala ere ez askorik ez du, erakutsi gaurko partidan Bertansek. Ze non da talde lana, behin eta berri Sito aldarrikatu duena utxartetan. Eta ikusi dugu, bere defensarekin oso azarre egon dela momentu batzuetan, eser egin du, Kelatik 2-iruko sartu ondoren, eta ez hori bakarrik, oso erraz jokatu duelako, Kelatik horregatik eseri du. Beste txapel bat, hori onda horre. Zenbateko garrantzia daukan Bertansek talde hontan. Martin Gaztea berriz ere kantxara, atera du Okampok, eta hemen da Arteagak ipini dione txapela, aurrez handiuzitzen sarrera horri. Gero falta etorri da. Eta Todorovic ez da egite panko harrapatuko duen MVP-ko lasterketa horretan. Baina boleto asko ditu, Egiten ari den denboralia jakinda. Denboraliko 11. garaipena aspalditik dauka eskuetan Ukan Murtziak eta ospatzen ari dira. Normalean partiduak ez ditu hain errez irabazten, ze aurtengo denboraldian etxean usten dut hauxe dela ondo irabazitako bigarren partida, Radovicek egin duen lana hasieratik izugarria. 5 txapela, jarri ditu. Kakelati aspalditik horrela ez du hain bero ikusi. Erasoari begira bederen. 91 puntu. Jaso ditu dagoeneko Bilbao Basketek. Kolon. Donakago defentsan Murtzia. Eta Todorovicek jarraitzen du hor. Temati bere lana txukuna. 14. puntua eta 13 errebote. Bai. Eta ez dago, fisiko atletikan nabaritzen zaino. Gripea jote ibili da bi unez. Martin. Zain da kanpoan Banford, baina pasea ez du ikusi. Eman egin dio Todorovici, Kolon. Gaur jokaldiak ez zaizkio batera Andorrakoari, hor da neurketaren bukaera, bigarren laurdenean galdu ditu Balrido hau irabazteko aukera guztia Sito Alonsoren taldeak 28ko partziala hartuta, gerora zutitu da pur bat, baina berriz ere atzera egin azkeneko laurdenean, eta Murtziak partidua ondo irabazita, bere ganatu du garaipena, 11. Bai, merezimendu osoz, partida borroila jokatu du Murtziak, eta, Bilbao Basketek hausnarketekin beharko du, ze gertatu den, aste honetan, eta, epe laburrean, Amerikan aste betera partida gogor bat izango du, garrantzi handikoa, eta hortan, saiatu du. Lima pozik, duela gutxi berritu du kontratua Murtziarekin, jokari guztia pozik, ea datorren astean Bilbao Basket berriz ere garaia ikusten dugun, orduan Herbalife etxean hartuta. Besterik ez, ondo izan. Aio.